Bueno, entrenadoriak esan zion hortxe, atzeko kolokatu zian, eurak ere bi media puntakin jolazte zegoen, da, Markelan dugu bi hortxek defenditzeko ez, da, edizan nik uste nahiko ondo erten zigula ez, defensivamente eta ere nahiko ondo ibili gina, eta nire personalmente ere guztoru ez. Igual bai, azkenean zenbat eta aurrera jolaztu kontraixoek ere gehiago presionatzea izu eta gauzak askarren bizu ez, da horretxik amanik nire guentzat nahi zure pixkat atzea jolaztu. Igual astuen biharkora ez, bertako zentzea zuek eta hori ez dugu astu biharko, baina bi egun barru beste partidu importante barakau, etxetik kanpo, nahiko partidu komplikau izan gora eta honena hori derbixa astutzia ez, nahikoa gozareu da, beste partiduan zentrau bihar da. Bintzatu dengo partiduan zehose lortzen ez, aurten bentzat etxetik kanpo nahiko gaizki gabiz ez, irutikan iru galdureu eta hauen guen bentzat partidu txukunak gertatze egun ez, astuntatxe bezala jolazten da, bentzat iru puntu ekartzen duna. Igual ez, etxetik kanpo ez dizen bezala ez goze oso ondo jolazten ere, azkenengo levanten kontra bentzate nahiko txukun ibili gina, baina azkenean puntuik ez ginen lortu eta hauen konta bentzate naiz da aurreko meselago partidu batein da bentzat puntuik lortzen. Aurreko aztean galduntzen, baina bagitxokin non zian jolazten partidu oso bai, baina danorak igu ez, ekipo nahiko narakela ez, joan zan urtean erean naiz da 0-2 jun irazten azkenean sufritzen egon ginala eta empata bintzigutela eta justo amairan lortu ginula irabaztea ez, da anorak igu partidu komplikau izan gorala, baina geuk ere uste guk nahiko ekipo txukunarak alena ez, nahiko pareko izan gora eta bentsate geu lortzen ez, gola sartzea.